Munduko toki ederna idazleari bidera datorkion aukera ederra da, nik uste dut, eta ezinbestean erronka eder batez. Zer material honekin arriskoa dago memorialin bat egiteko, biografia poli batzuk egiteko, antropologia kontratatu bat egiteko, baina nik uste dut literatura egiteko beste bat dela. Material hori oinarrian aprobetxatu literatura egiteko, fikzia egiteko. Eta egia bat imala ere, persona egiteko asko, hautako askok, bueno, baduten sorreran behar bada izen da bizten, ez guztiak ere, batzuk bai, beste batzuk ez. Norbaiteko literaturan zeregina da, horiek hartuta, nik uste dut, kronikatik urrundu nahi bat imala dugu bintzat, fikzioa egiteko, zera bai ez, arrisko hori hartzea, ez da, nik uste dut, hor dagoela, idazle baten egiteko. Analik esan duen bizetan, munduko tokik ederna, geografia bat ere bada, komunitate bat, fikzionatu, baina komunitate bat, azken beritzea. Nola esan, mundua dia duen moduan daraman jendea da, eta tituluaren ironia, nik uste dut, bueno, azaldu beharko dugu, kasu erreal batean lagun da, nik ez dut duen persoa bat oso gertuko da, bueno, hiltzera zikoan, baina hiltzera zikoanean bere pena etzen hiltzera zikoa da bizik, pena zikoan herria usteko, baina herri polita da ikustoa bizitzen herri hortan. Hori ja, karikatura gaino manan da, baina herria da. Orduan, jende honek munduko toki edarrenean gabezia ditu, ez daki bihotzak diora kudeatzen, zailtasuna ditu, kariñoa txera erakusteko, lanak mandotuta bizi da, giro politikoa xaxatuta bizi da, eguneroko martxan itoa, baina hortxe bizi da. Eta nik uste dut, geografiaren neurrian, geografia horrek babes moduan funtzionatzen diola, bestera batera esan da, harindu egiten dio mundua diau, eta gare baten erlijioa betetzen zuen, papera ere betetzen du, ez, nonbaiteko sentitze horrek, geografia bateko eta komunia bateko sentitze horrek, nahiz eta gero, koska asko izan ez, bere eguneroko bizialdi horretan.